Apa, goazen aurrera. Tokatzen da ja, hirugarren bideoa zatigarritasunari buruz. Ikusi ditugu deskonposaketak, ikusi ditugu zatigarritasun irizpideak, eta orain dator MKT eta ZKH. Nahiko erraza da, normalean arazoak izaten ditugu hauekin, ez da? Baina ikusiko duzue, oso erraza da, arau batzuk ikusiko ditugu, eta guazen. Zer esan nahi du izatez, multiplo komun txikiena. Benan izenak dioenez, hauen artean dituzten multiplo komunetatik txikiena. Adibidez, 8 lauren multiploa da, ez da, lau bider bi 8, baina ez da 6-ren multiploa. 12 lauren multiploa da eta 6-rena bebai. 16 bakarrik da lauren multiploa, ez da 6-rena. 24 da lauren multiploa eta 6-ren multiploa. Gogoratu zer den multiploa, bideo bat daukagu hau azaltzen. Beraz, multiplotatik zein hartungo dugu? Txikiena, hori da. Baina, klaro, hau lau eta 6 bezalako zenbakiekin erraza da. Hala eta guztiz ere, erakutsiko dizuet arau bat hau ekiteko. Lehenengoko pausoa da deskonposaketak egitea. Ikusi genuen aurreko bideoan nola deskonposatzen zen, deskonposatzen dugu. Enez joango banan egiten, hau badakizu egiten. Jartzen dut ondo, eta orain, jarraitu beti arau hau. Eta da, errepikatzen direnetatik handienak, eta ez direnak errepikatzen. Zer esan nahi du horrek? Orain ikusiko dugu. Zuek jarraitu araua, errepikatzen direnetatik handiena. Hauetatik, zeintzuk errepikatzen dira? Bi, ez da? Hemen daukat bi eta hemen bi. Zein da handiagoa? Hau, berretzailea duelako. Hartungo dut. Orain, bukatu dugu errepikatzen direnekin, eta hartu ez direnak errepikatzen. Hiru ez da errepikatzen, listo, hori da MKT. Bi karratu bider hiru. Hau kalkula dezakezue eta jarri hemen. Bi bider bi, lau bider hiru, 12. Lehen, justo hemen ikusi genuen 12 zela, ez da? Orain, araua jarraituta ikusi dugu 12 dela. Baina listo, nik ez dut jarriko emaitza, ez dut kalkulatuko. Zuek nahi baduzue, jarri, ez ez gertatzen. Orain, hori esan da, gelditu bideoa eta saiatu zuek hauen MKT ateratzen. Nik egingo dut. Lehenengoko pausua da, deskonposatzea. Fijatu ondo, nola deskonposatuta hau? 0 kenduz. Ikusi genuen bideoan, truko moduan 0 kentzea asko errazagoa dela. Jartzen ditut horrela, faktorizatuta. Hau deitzen da faktorizatuta jartzea. Eta jarritzen dut araua, errepikatzen direnetatik handienak eta ez direnak errepikatzen. Hartungo ditut. 5 errepikatzen da hartzen dute dozein, maila berdina dutenean zuek nahi duzuen hartu, eta 3 eta 2 ez direnez errepikatzen, bebai hartzen ditut, arauak hori dioelako. Eta listo, bi karratu bider hiru bider 5, ordenatzen dut txikitik handira. Hori zuek nahi duzuen modua, politago geratzen da horrela. Eta bestea, deskonposatzen dut eta deskonposatzen dut, ikusten duzu, ez da, 0 kenduz. Jartzen dut ondo, eta orain, errepikatzen direnetatik handiena, bardin dio, maila bardina dute, eta ez direnak errepikatzen. Eta listo, hori da. Hori zen multiplo komun txikiena, ez da MKT, eta orain zer tokatzen da, zatitzaile komun handiena, ZKH. Ikusiko dugu. Ikusiko dugu, lehen erabili ditugun adibideekin egingo dugu. Orain azalduko dut zer esan nahi duen izatez zatitzaile komun handiena hartzea, ZKH. Zuek jarraitu beti arau hau. Bakarrik errepikatzen direnetatik txikienak. Bakarrik errepikatzen direnetatik, Bakarrik errepikatzen direnetatik, Ni errepikatzen naiz eta ez bakarrik baten, askotan. Baina oso garrantzitsua da. Kasu honetan, zeintzuk errepikatzen dira bakarrik bi, ez da? Bi eta bi. Hartzen dugu txikiena. Eta da, bi. ZKH da bi. Ikusten duzue? Zergaitik, zer esan nahi du orain zatitzaile komunetako handiena? Lehen ikusi dugu multiplo komunak. Ze zatitzaile komun dute lau eta 6? Bi, ez da? Lau zati bi eta 6 zati bi. 6 alda egin zati hiru, baina lau ezin da egin zati hiru. Beraz, hiru ez da komuna. Bi da komuna. Hori da. Hona ikusiko dugu beste adibide batean asko hobeto. Bigarrena. Errepikatzen diretatik txikiena. 5 eta 5, bardin zaigu zein hartu. Orduan, ZKH bardin 5. Eta azkena, errepikatzen direnetatik 2 eta 3 ez dira errepikatzen, hauek bai, eta hartuko dut edozein. Hori, ondo dago horrela. Jartzen dut, ZKH da 5 karratu. Eta orain, errepasatu esan dudana, 50 eta 75 zatitu daitezke 5 zenbakiarekin. Baina, karo, 5 ez litzateke izango zatitzaile handiena. Zergaitik, 25, 5 bider 5, handiagoa delako orduan. 50 egin daiteke zati 25, eta 75 egin daiteke zati 25. Ez dago handiagorik. Horiekin bakarrik, eta izan behar dute, klaro, komunean. Ez jamurua teoriarekin, eske komunean duten zatitzaileetatik hartzen dut, lasai.
lasai horrekin, bale? Gauzak ondo ulertzen badira, asko hobeto, baina ez baduzue logika ondo ulertzen, benetan egon lasai, ikusiko ditugu ariketa gehiago, eta ea nola doan, hemen garrantzitsuena da ikusi ditugun arau biak ondo ikastea. Urdinez eta gorriz egon diran arauak, orain, ikusiko ditugu ariketa batzuk eta ea nola konpontzen garen. Bueno, orduan, ariketa hauek egin ditzakegu, bale? Bakarrik pentsatu eta jarraitu ikusi ditugun arau biak. Hemen jarriko dizkizuet, bale, ez ahazteko, eta guazen, lehenengoko pausua, deskonposatzea. Esan dudana, bale? Deskonposatzeko ikusi aurreko bideoa. Eta badakizu egiten, jarraitu hemen. Egingo ditugu, jarri polito, eta orain, errepikatzen direnetatik handiena. 2 berlau eta 3 berbi ikusten duzu, ezta? Errepikatzen direlako. Ez dago zenbakirik ez den errepikatzen, ba listo? Joan gaitezke ZK atxera. Errepikatzen direnetatik txikiena. 2 eta 3, ezta? Hemen errepikatzen da 2, hau txikiagoa da, eta hauetatik hau txikiagoa da. Jartzen ditugu, eta listo, hori da emaitza. Urrengokoa, deskonposatu, jarri ondo, eta errepikatzen direnetatik handiena, eta ez dena errepikatzen, ikusten duzu, ezta? Askotan errepikatzen dut zuen buruan argi geratzeko. Hauetatik handiena da hau, eta hori ez da errepikatzen. Orduan, zein da denetatik txikiena, errepikatzen direnatik txikiena? 2, denetan errepikatzen denez txikiena da hori. Ikusi duzu egezia, begiratu berriro. Fama! 2 karratu da txikiena, beraz, jartzen dut, eta listo. Beste ariketa. Hor, deskonposatu, jarri polito, eta orain, hartu zenbakiak. Pim, pam, pim, pam, geziak. Barkatu, vale, barkatu. Bueno, a ber, lasaitu gaitezen, vale, zer egin dugu hemen, errepikatzen dietatik handiena, 5 ere errepikatzen da, baina bardin dit zein hartu nik hau hartu dut, 2 eta 7 ez dire errepikatzen, beraz hartzen ditut ere bai. Eta horrekin bukatu da MKT. 5 denetan errepikatzen da, hartu dut txikiena, denak dira txikiak, zike bardin dio zein hartu, eta 3rekin bardina hau hartu dut. Jartzen dut, eta listo. A ber, baina, zer egiten dago logoa hor? Ez duzuk usten estorbaten zaudela. Joan horti, venga, joan, nahi ez da, kanpora, horra, joan, pantailatik. Ba, ikusten duzu, ez da, goaz, harin, ondo ikusi ditugu, eta, bueno, beste ariketa bat jarriko dut orain. Ez daki zer gaite, ba, eskanean praktikatzeko pizka bat, zetako, ja, den guztia azaldu dut. Saiatu egiten gelditu bideoa, eta, bueno, ea ondo egiten duzuen. Venga, goazen ariketa egitera. Hau da, ez da saia, bale? Zer gertatzen hemen, 0-2, ez da? Nola deskonposatuko duzue hau? Ba, badakit, honela. 0ak kenduta. Ez baduzu honela egiten, geratuko zaizu ariketa oso luze bat berantz. Zuek egin kasu niri, eta kendu 0ak eta jarri. Hau, azaldu genuen, beste bideoan. Jartzen ditugu ondo zenbakiak, eta orain hasiko gara pentsatzen, bale? Errepikatzen direnetatik handienak bartzen ditugu. 2 berlau, 3 berriru, 5 berbi, eta 7. Bale, fijatu ondo, Dena, 4 da handiena, 3 da handiena, karratua da handiena, eta 7. Danak dira maila berdinekoak, ba, bardin zait zein hartu. Eta jartzen dut hor. Orain kontuz ZK atxerekin. Hartzen dut errepikatzen direnetatik txikiena. 2 karratu eta 3 karratua da txikiena. Hemen dago beste bat, baina bueno, bardin dio zein hartu. Eta 3ren kasuan 3 da txikiena. Eta esango duzu, baina 7 eta 7 errepikatzen dira. Baina ez dira denetan errepikatzen. Eta ez denez, denetan errepikatzen ezin dut hartu. 5 ere bai, 5 errepikatzen hemen eta hemen. Baina hemen ez da gertzen 5. Beraz, 5 ezin dut hartu. Errepikatu behar dira leku guztietan. Hau esan da, jartzen dut ZKH eta listo, bukatu da ariketa. Eta listo, honekin bukatu dugu. Egon adi, bale? ZKH errepikatu behar da denetan. Denetan errepikatu behar da. Bestela ezin da hartu. Hau esan da, egon adi. Oso ondo ikusi dugu, ariketa guztiak ikusi ditugu, 2rekin, 3rekin, 4rekin, zenbaki handiak, zenbaki txikiak, ikasi dugu nola egiten den MKT eta ZKH, oso ondo goaz. Zuek jarraitu horrela, dudak badituzue ba, ikusi berriro bideoa, egon adi egin dugu guztian, eta listo, daukazue bideo bardina Asia Akademia erderaz kanalean, ba, interesatzen bazaizue erderaz ikustea bideoa, eta listo, hori da dena, ja, urrengo bideoan ikusiko dugu nola simplifikatzen diren euren artean zatikiak, eta ja, gero ja zatikien batuketa, kenketak, biderketak, bueno, pizkanaka joango gara, bale? Eskerrik asko bideoa ikustearren, suskribitu, banatu lagunekin, eta eskerrik asko, agur!